Aupa kuadrilla, egunon. Zer astelena, A ber, hau odei jendako paketie eta eskutitza bat, bai. A ber, eman goren ziek, mundu guzie besarkatu eta esaten dik, eta bueno. Eta bie jaunain, Aupa lagunak, zer moduz, papera eta boligrafoaren aurrean jarri naiz nire espetxeko bizimoduaren berri herrian zabaltzeko. Eta aukera polita iruditu zait, zuek nire betiko eta betirako lagunak ahalegin hortan laguntzea. Hasteko esan dizuet Alama espetxeko 11. moduloan nagoela, Pontevedra, Galizia. Goizeko 8:00 lehenengo zenbaketa egiten digute. 8:30 inguruan ateak zabaltzen dizkigute. 8:30 bitartean gozatzeko garaia izaten da. Eta hortik aurrera, ordubetak arte, hasialdirako denbora izaten dugu. Egia esan, modulo honetan bi aukera ditugu soilik. Tailerra edo kirola. Zeren modulotik kanpoko jardueretan, futbol zelaira joan, tailerra bereziak, eskola, ezin omen gara gu egon, edo beki esan da ez digute modulotik ateratzen uztean. Ordu batetan bazkaltzera goaz. Ordu bat 45 inguruan kafe hartzeko beta dugu. Eta ordu bietan txabolotara igotzen gara. Egia esan, gure bizia oso karratua da, egunero errutina berdintxoa egiten dugulako. Modulu batzuetan dinamika pixka bat aldatzen bada ere, oro har denek antzeko egunerokoa markatzen digute. Aipatu dizuedan moduan, guk, euskal presok, gure sailkapenagatik ezin dugu modulotik kanpo jarduretan parte hartu. Horren ondorioz, goiz osoa patioan ematen dugu eta pixu samarra izaten da. Hala ere ezin kexatu, preso egonda ere nahiko ondo gaudela esan dezakegu eta. Arratsaletan, txaboloan egotea ere aspergarri bihurtzen da. Azken batean, 13 ordu egiten ditugulako egunean zehar txaboloan itxirik. Egoera honek gauza txar bat dauka. Gure bizia oso sedentario bihurtzen da. Alde hon bat ere badu ordea. Ikasteko, idazteko, irakurtzeko aukera dugu. Eta gauza horiek asko betetzen hauten ni behintzat. Lehen esan dizuet 11. modulan nagoela. Baina orain arte esan ez dudana beste kide batekin nagoela. Eneko, Bizkaitarra. Eskertzekoa da kide bat ondoan izatea. Kiderik gabeko denboraldiren bat izan dut 9 urte hauetan, eta oso desatxagina eta gogorra egin zait. Gainontzeko preso sozialak eta gu politikoak oso desberdinak garelako. Espetxe honetan beste 6 kide daude. Senideekin, lagunekin, ezagunekin, hitz egiten dudanean beti esaten didate preso egoteak oso latza izan behar duela. Nik beti gauza bera entzuten diet, jakina gogorra dela, baina ez dut uste duzuenagatik. Ea ongi azaltzen dudan. Ni berez ongi nago, eta neure buruagatik sufritu beharrean nire familiagatik, lagunengatik sufritzen dut. Izan ere, nire munduan nago, eta estimulo gutxi ditudanez, nire errutinari eusten diot. Zuek aldiz, kalean zaudetenok, gehiago sufritzen duzue. Hori hala da, zeren eta naiz eta familiak, lagunek, beren kontuak izan, nire utxunea €1 sumatzen duzue. Esan nahi dudana zera da, azkenean, benetako zigorra gure jendeak pairatzen duela. Zergatik diot hori? Azken batean, denbora gatez, gurasoek seme bat galdu dute. Nire anaiak nire eredua galdu du, eta adiskidek lagun bat galdu dute. Azkenean, nik nahi ez badut ere, nire zigorra jende askoren zigor bihurtu dut, eta horrek sutan jartzen nau. Odia niretzako gogorrena, maite dudan jendeak nire erruagatik gaizki pasatzea. Zeren zer kulpa dute gurasoek, eta nahiak, etxekoek, eta lagunek, zama hau bizkar gainean daramat, eta askotan pentsatzen dut agian neurokiegia izan naizela. Bai, nik bai nekien espetxean erortzeko aukera asko nituela, eta arrisku hori onartu egin nuen. Baina ez nuen pentsatu nirekintzek jende askoren bizietan eragina izango zuenik. Badakit jende askok esan didalako ez dela nire errua eta preso dagoena ni naizela. Baina sufrimendu horiek adierazten didate zorte handiko tipoa naizela maiten hauen jendea asko dudalako. Nik primeran ulertzen ditut kaleko jendearen iritziak eta sentimenduak. Eta primeran ulertzen dut beraien babesa. Hala ere, uste dut babes hori askotan nire jendeak behar duela. Izan ere, ni beraiek gabe espetxe txiki batean egon arren, beraiek ni gabe espetxe erraldoi batean bizi dira. Egora bitxia da kaleko jendeak uste duelako espetxean egoteagatik sufritzen dudala. Eta horregatik, haiek gaizki pasatzen dute, eta ni gaizki pasatzen dut. Dispirtxoak sufrimendu horren erru handia daukalako. Preso 9 urte eraman arren, astebururo pixka bat sufritzen dut. Berez oso ezkorra naiz, eta beti okerrean jartzen dut burua. Tira, azken finean, sufrimendu hau ez da hain txarra maitasunarekin lotua doalako, eta sufrimendua gure arteko lotura indartzen duelako.
musu eta besarkada handi bat etorkizun hobeago baten alde, edozein esparrutan, lanean ari zareten guztioi, merezi du, gora bihotzak, gora zuek. Gorputz osoa loturik gelazikin batean buruaren hegalak martxan jarri dira. Ezinezko ez gelditu nire amezkeria, begiak zabaltzen doaz hankak lurrera. Oroitzapenen bombardaketari ez dioti ez egingo, gustora sentitzen banaiz nostalgiaren mepe